Botaziloko programi ikusten jardu genuen, esan zitean jo edurne behitu, ze Arantzadin programa bat dago. Askotan behaiek ikuste de historia, txapa, baina bueno, Arantzadik beste plus badak ez, ikerketa lana nola itean, eta... Euskal Herrian Gerra Zibila gehiago lantzeko, azkenean pentsaugen aproposa zala, ikaskiekin be lanketa huitia, Arantzadiko partez. Hori sentsazio zeukona zen hori ikerketan geratze zala, eta gero divulgazioa edo herrira sozializazio hori edo hortan kale itzen ginoela, ez? Gai hau gizarteratzerako orduan, ez? Hau da, gerra, 36ko gerra, eta, bueno, frankismoko lehen urteetan, diktadura frankista hortan eragindako represio hori guztixa. Metodologia batzuk eta aplikatuz edo, zela herritarrei eta kasu honetan gaztiei hurbildu gai hau, eta hurbiltza be bai gure egunerokotasuneko lan hortara, kasu errealak aztertuz, ulertzea garai hortako bai gertakerak, bai errepresioa, bai pertsona horrek sufrizutako guzti hori, ez? Guri kontadozko etxen aprobat goitik, aprobat azaluta gainetik, baina ontsi gaitzen itxen azkenean da sakontzia. Da sakontzia guztiz pertsona baten bizitza. Azkenean, alakoen gintzek iken dena da, aprobat motibau edo infiteken dazkue etxien gero galdetzera ez da. Bai, gure historioak eta bidana. Da azkenean gauzat ez du nahi gure rutinan, egunerokotasunean, eta da azkenean zeo zer ezberdina ikasi iken du, eta kanpoko jende beita ezauketia, harreman ezberdinak eukitia, baliagarri iruditzen xat.